Egunon guztiei. Hortze da batzu sartzen. Egin den guzikia, ez dakit bilurren moten dugun, edo zetan usauzie, ize erditik atzera, edo, igual itxi dozu lekue berandu datozen entzako, eta, ala, ipini daitezela lehenko pilaran. Beste barik, emango dutzegu hasiera biltzar honetako lehenengo mai inguruari. Bere izenburu da sustantzien menpekotasunen aurrean. Sustantziak orokorrean hartuta batzutan sustantzia erabiliko dugu. Sustantzion erabilera hau aspaldikoa da. Azten bagara pentsetan urte asko atzeantza garamatza, eta bai hemen, han eta hemen leku askotan, gizarte askotan erabili izan dira. Gehien erabilitakoa bat aipatzearen bakarrik alkohola bera daukagu. Alkohol hitza berak jatorri arabiarra dauka, berbak berak, aitatu izan da hainbat liburuetan, Koran, bertan, Biblian be hainbat aipamen dagoz, berari buruz, eta poesia zaharretan, India aldean, eta leku askotan. Sustantziak, beste erabateko sustantziak, belarrape bai, belar sustantziak esateko moduan, erabili dira erritu askotan, jai askotan eta gizarte askotan. Bihar bada ikusten badugu denporan zer pasatu dan, balitike eta gero ikusiko dugu beste mai inguru batzutan, euren erabilera, sustantzion erabilera, helburua, neurria, testu ingurua, bihar bada hori da denporan zehar aldatu izan dena. Baina, horretarako dagoz islariak, eta nik eurei emango dutziet berba, euren eskuetan itxiko zaituet. Lehenengo hasiko da, Koldo, Callado Hernando, bera Euskal Herriko Unibertsitateko farmakologia saileko irakasle agregatua da, eta droga berriei buruz hitz egingo duzku. Gero, bigarrenez, hemen dukogu nire eskumatara dago, Idoia Larrañaga Garate, Bizkaiko osasun mentaleko sareko psikiatra da, eta berak patologia dualaz jardungo dago. Eta hirugarrenik, azkena, Santi Mintegi Raso, bera Gurutzitako ospitaletik dator, pediatria larrialdetetik, eta gazteak eta alkohola erabiliko ditu gaitzat. Esan behar dutzuat, 3 hitzaldia jarraian izango direla, eta gero azkenian egongo dela galderak egiteko tartea. Beraz, beste barik, Koldo aurrera. Eskerrik asko eta egunon guztiei. Ni saiatuko naiz hitzaldi honetan laburki azaltzen gure inguruan azken urtetan agertu diren droga berrien ezaugarria nolabait esateko. Askotan topatzen gara droga berri hauekin izenekin, bai prentsan edo egunkaritako titularretan, eta kostatzen da momentu bakoitzean jakitea agertzen den horrelako izen arraro bat zertaz hitz egiten ari gara. Saiatuko naiz apur bat azken urtetan nabarien izan diren droga horien nondik norakoa laburki azaltzen. Eta droga berriak izena jartzen baldin badu, kasu askotan, igual hobetu izango zen, azken urtetan ere modan egon den hitza emergenteak erabiltzea. Izango zen droga emergente, ze kasu batzuetan ez dira berez droga berriak, orain sortutakoak, baizik eta aspaldidanik beste lurraldetan edo beste testu ingurutan erabili den drogak, eta azken urtetan zabaldu direla edo heldu direla gure gizartera. Eta argi dagona azken urtetan egindako inkestetan ikusten dugunez, nabari izan dela droga edo sustantzia berri hauen kontsumoen igoera. Kontsumo bereziki lotuta dagoela 25, 34 urteko tarte horretan, eta ezberdintzen da talde ezberdin edo droga kimiko ezberdinen. Ditugu zetamagikoa, ketamina, spice, salvia, metanfetaminak eta orokorre. Orokorrean, kontsumoa edo noizbait, bizitzan noizbait, droga hauetako bat frogatu duen populazioaren 3% kokatuko zen. Baina arazo ez da bakarrik kopuruak baizik eta azken urtetan droga hauen kontsumoa zuzenean lotuta egon da zenbait heriotzekin, ikusten dugu kasu honetan
MDPV-ren kasuan, esate baterako, 100 heriotz inguru diskribatu dira bere erabilpenarekin zuzenean lotutak, eta baita ere toxikapen edo intoxikazio askorekin, 100-tik gora. Beraz, hitz egiten ari gara sustantzia berriak izateaz gain, orokorrean oso toxikotasun handia daukatena. Horregatik, garrantzia jakiteko zeintzuk izan daitezken haiekin lotutako arazoak. Sustantzia berri hauen artean, azken urtetan gehien zabaldu den taldea, da anfetaminaren analogoak. Anfetamina dakizuenez, aspaldirarik erabili eta ezagutzen den droga dugu, baina ilegala denez leku askotan saiatu dira aldaketa kimikoen bidez bere ezaugarri edo propietate fisiologiko, fisiofarmakologikoa mantentzen duten sustantziak sortzea, baina ezberdinak direnez legalak edo alegalak bihurtzen direla. Hemen dituzue, azken urtetan agertu diren mota eta era ezberdinetako pilula, kasontan, anfetaminaren analogoak izango ziren. Haien artean, anfetaminaren molekulatik ateratzen dira, jadanik aspaldi ezagutzen ditugun drogak ere. MDA edo amodiaren pilula, MDMA, estasia, MDA, doi eta abar. Horietate guztiak pizgarriak bezala kontsumitzen dira, eta beraiekin lotutako arazo nagusienak dira alde batetik dosiaren arabera toxikotasun akutu eragiten dutela. Eta toxikotasun horretan ager daitezke zorabioak, urduritasuna, nahasmen mentala, arazo kardiobaskularrak, takikardia, hipertentsioa, disnea eta mitorazikoa, eta kasu batzuetan ere konburtsioak. Arazo hauek, larriak direnean, kasu batzuetan, zuzenean eragin dezakete kontsumitzailearen heriotza. Normalean, hipertermia, arritmiak edo giltzurrunetako gutxiegitasuna garatzen delako. Baina toxikotasun akutua honetaz gain, kontsumitzaile kronikoetan agertzen dira ere kontsumo honekin lotutako beste zenbait arazoak. Haien artean, personalitatearen asaldurak eta zuzenean ager daitezke ere psikosi anfetaminikoa. Psikosi edo eskizofreniaren antzeko sintomatologia eragiten dutela. Eta jakin badakigu ere, sustantzia hauek anfetaminaren eratorkin guztiak neurotoxikoak direla. Hemen ikusten dugun adibidea, hau da tximinoekin egindako ikerketa bat, eta estasi egunero kontsumitu ondoren, 2 aste segidan kontsumitzen, ikusten dugu nola markatzen dugunean garunazaleko neurona serotonergikoak, neurona horiek desestagoen direla. Desagertu dira neurotoxizitatearen ostean. Eta kontsumo gelditu eta 7 urte beranduago, apur bat errekuperatu baldin bada, toxizitate hori mantentzen da. Eta galtzen diren neurona horiekin batera ere, suntsitzen dira neurona horiek gauzatzen dituzte zenbait garuneko funtzioak. Beraz, hitz egiten ari gara, sustantzia berez toxikotasun akutua izateaz gain, toxikotasun kroniko nabaria duela. Talde honen barruan, agian azken urtetan, fama gehien lortu duena, komunikabidetan izan da Superman ditakoa. Superman ditzen da, piluletan edo sustantzia honekin lotutako pilulekin Superman ikurra agertzen delako. Eta Superman sustantzia hau Euskal Herrian detektatua izan da, hau da, Ailaket bere garaietan atera zen olerta, eta lotuta izan da zuzenean Euskal Herrian agertutako zenbait heriotzekin. Superman pilula hauetan aurkitzen dugun sustantzia da metanfetamina da, parametoxianfetamina in zuzen, edo PMMA, da sustantzia oso toksika eta gainera duen arazo larrienetariko bat da bere tarte terapeutiko oso estua dela. Hau da, gutxieneko dosi eraginkorra eta dosi toksikoaren artean tarte oso estua da. Hau da, tosi normala kontsumituz gain apur bat dosi altuagoa duen pilula bat kontsumitzen bada, toxikotasun akutu hori agertu daiteke momentuan. Ager daiteke disforia, gorakoak, gogortzea, muskularra, takikardiak, hipertermia, eta esan dudanez, bereziki hipertermia horrekin eta sortutako arritmiekin lotutako bapateko heriotza. Beste talde bat, azken urtetan izugarri igo dela, da kanabinoide sintetikoak.
Kanabide sintetika dira izen eta egitura kimiko ezberdinetako sustantziak osutatuko taldea, saiatzen duela kalamuaren eragina imitatu. Sustantzia gutxi hauek egiten dutena da THC, hau da kalamuaren sustantzia psikoaktiboa bezala, barne sistema kanabinoidea estimulatzea. Baina arazoa da, sintetikoak izanez, THC naturala, edo delta bederatzi THC naturala, baina askoz indartsuagoak dira. Orokorrean izan daitezke kalamua normalan dagoen THC baino 10-20 aldiz potentzia handiagoa. Ezagutzen dira Spice edo Kabi ez izenez, normalean landare esotikoekin edo aromatikoekin nahastuak saltzen direla, edo Research Chemicals bezala. Eta oso erreza eta merkeak dira lortzeko normalean interneten bidez. Eraginak kontsumitzaileak bilatzen duena, euforia, kitxikapena, barrea, gozeesa, hau da, marihuanaren kontsumoa eragingo zuen antzekoa. Baina, dosiarekin ere lotutako eragin kaltegarriak ager daitezke. Takikardia edo hipotentsioa kasu batzuetan, aholehorra, begien gorritasuna, ataxia edo ikara atakeak ere. Beste talde bat ere, modan dagola azken urteta dira katinonak. Katinona da kata eduliz edo kat landarearen osagai aktiboa. Kat da landarea aspaldidanik Afrikan erabili izan dela pizgarri bezala. Amerikan kokaina kontsumitzen den moduan, Afrikan gehien bat kat landarea kontsumitzen den. Eta hortik katinona zen sustantzia kimikoa. Hortik, sustantzia horretatik, azken urtetan garatu dira zenbait produktu sintetikoak. Normalean ere, ikusten dugunez, bainurako gatzak, edo bath salts, edo ongarritzeko gaiak bezala saltzen direla internetean, naiz eta kontsumitzaile guztiak jakin salmanta zuzenean lotuta dago bere eragin pizgarriak lortzeko. Farmako hauek, saltzen dira ikusten dugun hauts zuri bezala, eta normalean sudur bidez kontsumitzen dira. Eraginak, kokainaren edo kat antzekoak, eragin pizgarriak eta entaktogenoak. Sustantzia guzti hauek, monoaminaren bilzurgepenaren inhibitzaileak direlako. Eta bereziki, dopaminaren mailak igotzen dituztela, eragin pizgarri horiek eraginez. Baina baita ere, serotonina eta noradrenalinarenek, eta horren ondorioz agertzen dira arazo toksikoak. Haien artean, igual fama gehien hartu duena azken urtetan da mefedrona. Mefedrona da katinonaren eratorkin bat, hartzen badela dosi altuetan toksikotasun akutu larria izango zuela. Loezin, goeseesa, hipertermia, goragale, gorakoak, min abdominala edo aurrekordiala, antxietatea eta agitazio oso handia. Eta kasu batzuetan ere, pazientearen heriotza daiteke bereziki arritmien ondorioz. Talde honen barruan ere, ezagutzen da edo kokatzen da, azken urtetan ere, arreta handia izan duen droga bat. Droga kanibal deitzen dena, edo droga zombi. Igual, ikusi duzue horrelako berriak, edo bideok non ikusten dira droga menpeko gazte batzuk, jendea erasotzen, koska egiten, horregatik ditzen zaio, droga kanibal edo zombi. Droga hau da katinona bat, hain zuzen, 3,4 metilen dioxi pirobalerona, eta, esan dudanez, droga kanibal edo zombi bezala. Saltzen da ere interneten bidez, eta bere ezaugarri nagusia da toksikotasun akutua oso altua duela. Eragiten du takikardia, hipertentsioa, hipertermiare, ikusten duzu hori orokorra da droga hauetan, baina baita ere parkinsonismo moduko eragina, eta droga zombi bezala konsideratzeko ikusi dugunez, alusinazioak, ikaratakeak edo eragin psikotikoak. Dira, eragiten dutena, kontsumitzaile horrek, zombi bezala portatzea eta beste jendeari erasotzea. Baita ere, ikusi da kontsumo kronikoan, agertzen da toksikotasun kronikoa, asaldura kognitiboak, rabdomiolizia edo giltxurronetako gutxiegitasuna. Droga hau berriro ere berrietara heldu zen, 2014 urtean, Europa Batasunean agertu ziren berarekin zuzenean lotutako gutxienez 4 heriotza eta
€104 pozointzea, daudela diskribatutak. Kasontan, gaindosi bat dagoenean, gomendatzen den tratamendua izango ziren bentsodiazepinak, antipsikotikoak edo propofoloa. Normalen, hiperexitazio hori agertzen dela kontsumitzailearen, nolabait murrizteko. Talde honen barruan ere kokatzen den beste droga famatua ere da flaka izenarekin. Flaka ere antzeko sintomatologia eragiten du. Aluzinazioak, agresibitatea, hipertermia, hipertentsioa edo arritmiak. Eta horren ondorioz jendea bapateko heriotza izan daiteke. Flaka ere, esan dudan ez da beta-katinona bat, alfa, pirrolidin, pentiofenona, eta esan dudan ez aurreko bezala bere desabantain nagusia da segurtasun tarte oso estua da. Normalean, 10 miligramo baino gehiago kontsumitzen bada, toksikotasun larri hori agertuko da. Eta flakarekin dagoen arazoa da ez dela bakarrik agertzen, baizik eta askotan aurkitu da MDA edo estasiaren pilunen adulteragarri bezala. Hau da, kontsumitzailea estasia omen den pilula bat hartzen denean, ez daki berarekin bezala, batera eta adulteragarri bezala, oso arriskutsua den flaka sustantzia hau kontsumitzen ari dela. Bueno, urrengo taldea, ere dira piperazinak, hau topatzen ditugu benzilpiperazina, trifluorometilpiperazina, eta barluze bat. Orokorrean ere interneten bidez saltzen dira Party Pills, ABI, Nemesis, Legal X edo antzeko izenekin. Hauek pilula dira, aho bidez kontsumitzen dira, eta egiten dutena da serotonina eta dopaminaren askapena bultzatuz gain, bere birsurgapena inhibitu. Hau da, anfetamina edo anfetaminaren eratorriak duten antzeko akziomekanismoa. Eragin berriz edo eraginak kontsumitzaia bilatzen dituenak pizgarria dira, euforia, kitxikapena, urduritasuna, eta toksikotasun akutua ager daiteke bere kontsumarekin lotuta ere. Takikardia, hipertentsioa, dardarak, ikusten dugunez beti, hiperaktibitate monoaminergiko horren ondorioz ager daitezken arazo kardiobaskularrak, gorakoak ere, eta hiperestitazio horrekin ere lotutako zenbait sintoma mentalak, antxietatea, agitazioa, nahasmea eta konbultsioak. Kaso askotan ere, pazientearen bizitza kolokan jar daitezkeela, batez ere, gehiegizko dosiak kontsumitzen baldin badira. Eta bestaldetik ere, azken urtetan zabaldu dira ere landare sustantziaren kontsumo orokorra. Badaude landare sustantziak betikoak izan direla, peyote, ezagutzen dugu, meskalina dela bere gai aktiboa, jage edo ayahuasca, baina azken urtetan heldu dira ona sustantzia batzuk beste lurraldetan, bereziki Ameriketan edo Afrikan aspaldidanik erabiltzen zirenak pizgarri bezala. Haien artean, iboga, landare hau, burundanga famatua, Iostiamus albus landaretatik etorritako sustantzia dela, edo salvia divinorum landaretatik. Eta hauetatik ere, berrietan gehien agertu dela, da kraton. Kraton ez da ere droga berria, baizik eta da mitragina espeziosa landaretatik aterako sustantzia. Hau normalean hartzen da murtxikatuta, infusioan edo erreta, marihuanaren gertatzen den moduan, eta hau gai psikaktibo garrantzitsuena landareetakoa ditzen da mitraginina. Mitraginina honek, mu hartzaio pieden agonista izateaz gain, baita ere serotonina bia eta alfa-bi hartzaiekin lotzen da. Eraginak, dosi basuetan kontsumitzen bada, kokainaren antzeko eragina. Euforia, kitxikapena, urduritasuna, desio sexuala hobeto edo igotzen omen du, eta horretan saltzen da askotan indikazio horrekin, baina dosi altuagoa hartzen badugu, ja eragin pizgarri horietatik, eragin morfina bezalako eragin depresoretara pasatzen gara. Eta bertan agertuko zen disforia, zorabioak, izerdia, miosia, eta baita ere arnasaren depresioa. Kaso honetan, izan daiteke ere kaltegarria pazientearentzat. Eta bukatzeko ere, agian droga, talde honetako droga berrien artean,
ikusgarriena. Deitzen dena krokodil. Krokodil da droga bat bereziki erabiltzen dela momentu hontan ekialdeko herrietan, Rusian, Hungarian, baina ja hasi dira zabaltzen zenbait lurralde hurbilagoak. Belgikan, Alemanian hasi dira ja bere erabilpenarekin lotutako zenbait arazoa. Krokodil berrez da opiazeo bat, desomorfina, opioide semisintetikoa. Ta zein da bere abantaila? Oso erreza eta merkea da lortzeko. Lortzen da kodeinatik. Kodeina edozein farmazia har daiteken sustantzia da, eta etxean, eta YouTubeko bideo bat ikusten, jodo eta fosfo gorria erabiliz, atera daiteke desomorfina. Zertarako erabiltzen da? Bereziki, heroina baino merkeago eta errezagoa dela lortzeko. Heroina erabiltzaileen artean, zabaldu da, heroina ezin denean lortu, aukera merkea eta erreza lortzeko da desomorfina lortzea kodeinatik. Zer gertatzen da? Sustantzia hau, aho bidez, baina askotan zain bidez erabiltzen dela. Batez ere, heroinomanoen artean. Eta kodeinatik ateratako prozesu honetan, nahiko artesanala delez etxean egindakoa, espuratasun edo adulteragarri asko gelditzen dira. Batez ere, fosforo gorria hori. Orduan, injektatzen denean zain bidez, fosfo gorri horiek egiten duena da, hemen ikusten ditugu azaleko ultzera hauek. Kolore berdea hartzen dutela eta krokodilo baten itxura ematen diotela kontsumitzaileari. Hortik, krokodil ezizena ezagutzen dela kontsumitzaileen artean. Hau opiazeo bat da, hau da, mu hartzaile opioiden agonista indartsua, normalea hasierako, heroina bezala, hasierako euforia eragina izango duela, eta beranduago agertuko da sedazioa, analgesia, hau da, morfina edo heroinaren antzekoa. Arazoa da, normalean, krokodil morfina baino eragin askoz azkarragoa eta indartsuagoa duela. Eta toksikotasuna ere, indartsua izango dela. Normalean, goragaleak, gorakoak, idorreria ere, gernu erretentzioa, eta arriskutsuenak izan daitezkenak kontsumitzailearentzat, konbultsioak edo arnaz depresioa. Eta, niraldetik, 2 minutu besterik, ez galderaren bat baldin baduzue. Bueno, eskerrik asko, Koldo, eta orain Idoia Larrañagaren txandide da. Egunon danoi, eta eskerrik asko hemen gonbidapena gaitik. Nik patologia duelari buruz ikuspegi orokor bat azaltzen saiatuko naiz. Eta horretarako sarrera txiki bat, gero ikerketa batzuk aipatuko ditut, gure inguruan zer egiten dugun patologia dualarekin gero, eta denbora ematen badigu kasu txiki bat irakurriko dizuet. Bueno, dakizuen bezala, patologia duala gaur egun azken urtetan psikiatrian erabiltzen ari garen terminoa da, eta pertsona batengan gaixotasun mentala eta gutxienez drogamenpekotasun bat aldi berean ematen direnean deitzen diogunari da. Hori, azken aldian patologia duala ondela urtiak ere bai gaixotasun mentala eta retraso mentalari detzen zitzaion, baina gaur egun, esan dizuen bezala, adikzioekin lotura dauka, eta hau dela eta ondela 10 urte, estatu mailan patologia duala erakunde edo elkartea sortu zen, eta ordu handi jardunaldiak egiten ari dira, ondela 2 aste adibidez Madriden egin zen azkena, eta Hego Euskal Herria mailan ere bai, 2009 arte drogamenpekotasun jardunaldia deitu zena, azkenengo 6 urtetan patologia dualari buruzko jardunaldiak deitzera igaro da. Hau, abendu inguruan egiten da urtero Bilbon. Patologia dualaren arazoak azkenean larritasun handiagoa duten pertsonakin aurkitzen gara, bai psikopatologikoki, medikoki eta sozialki ere. Horrek eragiten du larrialdietara bizita gehiago izateak, ospitalean ingreso sartze gehiago eukitzeak, joera arriskutsuak bizitzarako ere euki ditzakete, eta azkenean langabezia, marginaltasun da delitu jokaera gehiago ikustea pertsona hauetan.
patologia dualeko diagnostikorako bi arazokin aurkitzen gara, lehen da bin, alde batetik drogen eta sustantzien ondorioak, bai akutu edo kronikoak, gaixotasun mentalen sintomekin nahaztu alditugu, eta zaila da askotan desberdintzea gaixotasun mental bat primarioa dagoen edo drogen konsekuentzia den, ez? Eta beste alde batetik ere, gaixotasun mentalak sindromeak dira, markagailu biologikoa dituzten beste gaixotasun batzuk baino. Orduan horrek ere zailtasunak ematen dizkigu. Argi dago relazioa, ez? Gaixotasun mentala eta sustantzien kontsumoarekin bidirezionala dela. Gu saiatzen gara batzutan ikusten ia zein egon den lehenago, ez? Hau da, arrautza eta oioarena, ez? Zein izan da lehenengo gaixotasun mentala edo drogen kontsumoa, baina askotan biak batera hasten dira eta zaila da hau ikustea, beste batzutan errezago ikusten dugu, ez? Pertsona bat igual gertaera psikotikoa dituena, drogak hartzen dituena, eta drogak ustean igual ez duelako sintomarik, baina koldok azaldu duen drogak toksikotasun kronikoa gaitik ere minak eratu daitezke garunean. Ikerketa batzuk aipatzearen, prevalentzia ikerketaren arabera, 120-tik 80 bitarteko prevalentzia desberdinak ematen dute ikerketa desberdinen arabera, eta hori eragina dauka, igual psikiatria orokorreko sarean edo menpekotasun sarean neurtzen badira patologia dualaren prevalentzia, ez? Nahikoa argia den harremana, desberdintasun hauek ikusten ditugu. Artikulu hau 2001an idatzia dago, hau Nora Bolcom estatu batuarrak idatzia, bera NIDako zuzendaria da 2004 urtetik, dala National Institute for Drug Abuse, eta Andrau saiatu da betidanik menpekotasunen eta gaixotasun mentalen arteko ezaugarri neurobiologikoak aztertzen, ez? Da, ze gauza harremandu dituzten. Gero, azken urtetan ere, hau 2012ko artikulua da, prevalentzia eta ezaugarriak, pertsona hauen ezaugarriak ezagutzeko egiten ari den ikerketa dira. Adibidez, azken hau jarri zuena, hau prevalentzia saiatzen dira neurtzen ambulategi mailan, eta ikusten duzu desberdintasuna menpekotasun sarean neurtu eta iaia 140ko prevalentzia ematen dau, eta psikiatria orokorrean 130 kasu honetan. Aintziratia arazoekin da gaixotasun bipolarrarekin gehien bat alkoholaren kontsumoa ikusi zen, gehien kontsumitzen zen sustantzia zela, eta gero gertaera psikotikoetan eta nortasun desorekekin kokaina kontsumoak ere. Hau Madrilen egindako beste ikerketa bat da, eta kasu honetan prevalentzia neurtu zuten hospitalizatutako pertsonetan. Eta eman ziren numeroa izan zen 125ko patologia duala ikusi aurkitu zuten, gehien bat gizonezkoak ziren, gazteagoak beste pazienteak baino, menpekotasunaren aurrekariak zeuden familian, delinkuentzia aurrekariak ere, eta arazo psikiatrikoekin gazteago eta tratamentuan lehenago hasitakoak ziren. Eguneko 25. Eta azkeneko ikerketa aipatuko izuna da, hau Bordelen egin zuten hango psikiatra batzuk, ikerketa hau, 2011koa da, eta hauek saiatu ziren pertsona bakoitzaren menpekotasunerako aurkatasun individuala ikertzen, ez? Eta pizkat aldatu zuten drogetan zentratutako eredua, pertsonengan zentratutako eredura. Ez zuten egin beste kontutan izaten, igual, heroina kontsu, honek ideia honen nahi du esan, gu zentratu beharrean pertsona batek heroina hartzen duela, eta arazo bat daukala, arazo bat dauka heroinarekin, baina geratu beharrean hor, ikusi segaitu pertsona hori hasi den heroina kontsumitzen, zer daukan bere atzetik, ze gaixotasun, edo ze situazio familiar, edo horren nahi duzan honek, bere du aldaketa honek.
gehien bat, patologia duaren ikusten den kontsuma, alkohola da, ez? Bai, azkenen sustantzia ilegala, hauet, lanean egiten dugurekin sustantzia ilegal bakarra delako, kalamua ere gure inguruan asko kontsumitzen den sustantzia da, azken urteetan era igoera handiarekin, eta kokaina izango litzateke beste sustantzia bat. Baina gehien ikusten dana polikontsumoa izaten da, ere bai, asko ikusten duguna. Adibidez, izen propioa badaukateia heroina eta kokaina batera sartzeak speedball ditzen da kalean, edo ketamina eta kokaina batera sartzeakoren konkreta, entzun unien dela gutxi zagotu dutez, kokaina eta ketamina batera sartzeak ere bai, zaila izena daukate kalean eta dana. Bueno, orain azalduko dizu pizka gure inguruko egoera, gehien bat ni Bizkaiko egoera ezagutzen dut, hemen lan egin dudalako beti ez, eta naiz da Bizkaiko osasun mental sare bat izan, bi azpizare badaude ere bai sare honen barruan, ez? Bat psikiatria orokorreko sarea eta beste menpekotasun sarea, edo adikziona, orain dela urte batzutara arte toxikomania sarea, toxikomanietako zentroa ditzen zirela. Menpekotasun sarean ditugu lau osasun zentru, lau osasun mental zentru, ez? Bi Bilbon, bat Barakaldon da beste bat Basauriko espetxean ere bai ondela 3 urte sortutakoa, kartzelan ere bai kontsumo handia ematen delako, eta hor dauden pertsonei laguntza bat eskaintzeko ere bai. Eguneko ospitale bat dago, Larrabetxun dago, oindala gutxira arte, oindala 3 urte arte bai komunitate terapeutikoa zena, horrek nahi desan lo egin altzela eta desintoxikazio egin da gero, ohitura aldaketetarako beste espazio bat zegoen, gaur egun krezia dela eta komunitate izatetik eguneko ospitale izatera pasatu da, ere bai ingreso dun desintoxikazio unitate bat dago Galdako Usansoloko ospitalean, hau Bizkaia guztirako da, sustantzia guztirako alkohola izan ez. Alkoholarekin arazoa bakarra, sustantzia bakarra alkohola da, orduan bakoitza bere, eskualde bakoitzan egin behar da ingresoa, desintoxikazio unitatean. 3 modulo psikosozial ere bai ditugu Bilbon, honeko Osakidetzarekin kontzertatua dira, ondela ja urte asko lanean da izenak, San Ignacio Rekalden eta Bilbo Zarran bai. Eta gero 3. sektoreko erakunde eta elkarteak ditugu, hauen artean komunitate terapeutiko 2 geratzen dira Bizkaian, eta eskerrak 3. sektore honi pertsonei lagundu izateko heltzen zaizkigun egoeretan sozialki eta beste adikzioaz gain edo menpekotasunaz gain beste arazo larriak dituztelako eta gure laguntza medikoa edo Osakidetzak eskaintzen duenarekin bakarrik ezingo gendulako ezelako nahikoa izango, ez? Psikiatria orokorreko sarean, hau bapatuko dute pizka bat olan gainetik, 19 osasun zentro daude Bizkaian, 19 horian 8 menpekotasun arazoak ere hartatzen dituzte. Normalean, psikiatra bat baino gehiago badago, psikiatra bat izaten da adikzioen hartaketa egiten duena, baina beste 11 zentro badaude, ez direla printzipioz menpekotasun arazorik hartatzen, orduan patologia duala badago, beste menpekotasun zentroetara bialtzen dira pertsona hauek, ez? Nik uste dut hau ere bai gaur egun aldatzen dagoela pizka bat, psikiatra arabera, psikiatra berriak daukaten azken ebaldiko formazioa gaitik, ez? Baina nahiko individuala da, zentro hauetan egiten dena. Badaude 4 zentro ere umetan eta bezaroentzat, hau eskualde bakoitzeko, eta eguneko ospital bat ere bai. Azken urtean ere bai lehenak edo lehen gertaera psikotikotako izeneko programak ere bai sortu dira, 4 zentro ere ditugu Bizkaian, 5 eguneko ospital, hauek gaixotasun mental larrietarako, TAC taldeak azken urtetan sortu den beste talde batzu dira, eta hauek badira talde txikia psikiatra, enfermera eta auxiliar batekin osatuak, hurbiltzen direla pazientearen bizilekura edo ingurura, itxaron beharren beraiek gugana etortzea, gehien bat hauek paziente larrienak izaten dira, pentsatzen dutena ez dutela behar tratamentorik edo zailtasun gehiago dituztenak. 3 ospitale psikiatriko epe ertain eta luzerako ere bai ditugu, Bermeo, Zaldibar
eta Zamudio, eta lau akut unitate hauek Zamudio kenduta, beste hirurak Gurutze eta Basurto eta Galdako ez daude gaur egun Bizkaiko sare, osasun mental sare barruan, baina bueno, bera lan egiten dugu dano batera. Eta aipatutako naiz da azkenengo zati hau, psikiatria orokorreko zatia, naiz da ez izan menpekotasunen sarea, toki guztietan patologia duala ikusten dugu gaur egun. Dagoelako kontsumoa gero eta gehiago kalean, eta gaixo mentala daukatelako arrisku gehiago ere bai kontsumoan jausteko, ez? Adibidez, nerabeen artean kalamuaren kontsumoa eta psikosia garatzeko arriskua, azken urtetan ikusten gaudena, ere bai, gero eta lehenago azten direlako kontsumitzen eta garatu gabeko garunetan horrek egin dezaken mina handiagoa delako ere bai. Adibidez, lehen gertare psikotikoen kasuan, 72ak sustantziren bat kontsumitzen zuen lehenengo gertare eduki zutenean, eta hauetatik 27, ia erdia, sustantzia nitzeko kontsumoa egiten zuten edo polikontsumoa, ez? Eta gero, gainera, arazoa dago ere bai, ospitalean ingresatuta egonda ere bai, sustantzien kontsumoak iditzea zaila dela gaur egun. Zelan psikiatrikoak eta zelan ospitalean zelan dauden antolatuta, ez, kontutan izanik. Adibide batzuk, adibidez, azkenengo hau aipatu dudana, sustantzien kontsumoa ospitaletan, ez, adibideat jarriko dizuet. 28 urteko neska bat, eskizofrenia diagnostikoarekin da anfetamina kontsumitzailea. Bere nahiaren kontra ospitale psikiatriko batean ingresatua dago. Anfetaminek eragiten dioten minaren inolako kontzientziarekin. Ingresatutako lehen 3 hilabetetan, iaia egunero, eta irten gabe, bakarri bere gurasoen bizitekin anfetamina hartzen zuen. Beste paziente batek emanda. Pentsau zelako arazoa egon zen neska honekin, alde batetik bera anfetamina hartzen, gu bestaldetik antipsikotikoak ematen, eta bihotza be bai, larri gu bildurrarekin zer gertatu altzitzaiola, ez? Beste kasu bat dela gutxi mutil batek kontatu zidala be bai, 30 urteko mutila, menpekotasun osasun mental zentro batean tratamenduan dago anfetaminak eta kalamua usteko. 3 hilabete kontsumitu gabe egon eta gero, liseria aparatuko arazo batengandik ingresatu zuten ospitale orokor batean, eta bertan ingresatuta zegoela kalamua erretzen hasi zen berriro. Oso erreza dela ospitaletan sustantziak sartzean egizuet esan horrekin, ez? Eta gero, bi azpizare hauek egotearen beste arazo batzuk praktikan ikusten direnak, ez, adibidez, pertsona batek eskizofrenia diagnostikoa badu, hau lehen gertatzen zen gehiago, nik uste gero eta gero gutxiago gertatzen dela zorionez, ez, baina eskizofrenia diagnostiko bazuen eta gainera heroina salea bazen, psikiatra batek eskizofrenia hartatzen zion eta beste batek heroinaren menpekotasuna. Eskizofreniaren arazoetariko bat, sinplek izan da ez, da psikiaren zatiketa edo estizioa. Orduan zela lagunduko diogu pazienteari, guk ere bere zatiketan laguntzen badiogu tratamendu bera ere zatikatuz, ez? Eta bonzan dudan bezala gero eta gutxiago gertatzen da. Eta azkena, beste adibide bat, ez? 50 urteko gizona, hau depresioak jota, familia medikoaren aradoa eta honek medikazioa jartzen dio. 2 hiletara ez denez hobeto sentitzen psikiatraren aradoa. Osasun mentaleko zentrora. Gizon hau herri txiki batekoa da eta ondoko herrira joan behar da psikiatraren gana. Eskonduta dago, bizeme alaba ditu, negozio txikidare bat ere baien nahiko ondo doazenak, seme gazteak autismoa du eta berarekin harremana nahiko zaila da, medikoen laguntza behar dute, ez? Psikiatrarekin izandako lehen konsultan, 4-5 ardo eta asteburutan kopatxoren bat edaten duela kontatzen dionean, medikuak beste zentro batera joan behar duela esaten dio lehen bailen alkohola usteko. Eta usten duenean, orduan bueltatu aldela bere zentro. Psikiatra orokorreko zentroa bere herritik 5 kilometrora dago. Ostera, alkoholaren kontsumoa kontrolatzeko egokitzen zaion zentroa 20 kilometro baino gehiagora. Eta azkeneko zentro honetan, depresio eta alkoholak hartatzen diote arazorik gabe. Bueno, etorkizuneko erronken artean, gehien bat bukatzen joateko,
Garrantzitsua dela, sustantzia batekiko menpekotasuna duten pertsonengan kontutan izatea gaixotasun mental bat ere bai eduki aldutela, orduan instrumentu klinikoak kribajerako edo behaketarako izatea interesgarria izan daiteke, edo gutxienez gu kontutan izatea hori, ez? Adostu behar dugu ere bai non eta nola tratatu arazo hauek, bai unitate berezia behar diren patologia dualerako edo ez, edo gaur daukagunarekin konpondu algaren komunikazioa hobetzen eta tratamenduak integratzen. Ezaguta eta formazio egokiak izatea egoilear garaian, bai mediku, bai erizain, bai psikologoak, menpekotasunen gaian, ez? Eta gero oinarri neurobiologikoekin ikerketin jarraitzea ere bai, hobeto lan egiteko. Ambulatorio mailan bizaren arteko harremana landuz eta profesionalen formazioa betuz, nik uste dut tratamendu egokiak aplika genitzakela, eta ere bai, profesionalen artean aldaketa bat ematen ari da, lehen esan duan bezala, egoiliar berrien artean, eta nik menpekotasuna, gaixotasunaren ikuspuntutik ulertzen dutelakoan nago, eta psikiatriaren parte moduan ikustea menpekotasunak, eta ez psikiatriatik aparte, ere bai gure artean marginatuak izatea, ez? Menpekotasunak duten pertsonak, edo menpekotasunekin lan egiten dugun profesionalak ere bai. Eta gero bukatzeko hauak patologia dualaren terminologiari buruz, nik uste batzutan laburra geratzen dela profil haueko pazienten larritasuna deskribatzeko, ez delego bi arazo izaten kontsumoa eta gaixotasun mentala, nahikoa dela, ez? Horren ez gaixotasun fizikoak, paziente asko ditugu GIP virusarekin, ez ere bai arazo fiziko larriekin, ekartzen ditu familia arazoak, arazo soziala, ja etxerik ez izatea, janari ez izatea, dirua ez izatea, eta horrek ekarri aldituen arazo legalak. Askotan guk esaten dugu, zelan pertsona bat ikutsiko du alkoholaren kontsumoa kalean bizi bada. Lehenengo bilatu beharko diogu beste minimo batzuk ez hori landu ahal izateko. Kasu klinikoa, ez dago denborarik liburuan dago, interesatzen zaionarentzat. Irakurriko dizuet, kasuan, uste du polita. Irakurtze dizuet. Gabriela 38 urteko emakume bat da, ospitale psikiatrikoan ezagutu nuen, psikiatriako unitate akutu batean. Psikiatriko unitate akutu batean laugarren ospitalatzea egin eta gero, egonaldi erdiko unitate batera bidaltza erabaki zuten. Jatorriz, Hego Amerikarra, Bizkaiko herri batean 10 urte zeramatzan bizitzen. 3 nebarremen artean gazteena da, bera neba nagusiaren atzetik etorri zen honantz 20 urterekin. Etorri eta denbora gutxira, bertako gizon bat ezagutu eta bikote egin ziren. Urte batzuetara, berarekin eskondu eta alaba bat eduki zuten, gaur egun 5 urte dituena. Alaba eduki eta gutxira, izan zuen lehen kontaktua psikiatra batekin, sintoma depresiboengatik. Senarrarekin ere arazoak hasi ziren. Umetxo auki zuen eta gero, ume aukita gero. Betidanik, gora beraz betetako harremana are gehiago okertzen hasi zen. Osasun mentaleko zentro batera joan eta antidepresibak hartzen hasi zen. Ordu arte neska antzeatsu eta mendeko moduan deskribatzen zuen bere burua. Gogorra egin zitzaion amarengatik banatzea, harreman estu baitzuen, estu egia. Haren etxean nahi zuen guztia zuen ekonomikoki, Hego Ameriketan, ez? Administrazio ikasketak egin zituen, bikotea zuen eta ez zuen drogekiko zaletasunik. Bikote harreman apurtu eta nebaren gana etortzeko erabaki hartu zuen. Alaba jaio zenetik 3 urteetan zehar berarekin ere harreman estuegia sortu zuen. Bat-batean, Gabrielaren ama gaixotu, hemen dena utzi eta amaren gana joan zen. 6 hilabetez ama zaindu eta hil arte berarekin egon zen. 2 hilabete beranduago berriz alabaren ondora bueltatu zen. Baina Hego Amerikan zegoen bitartean, senarrak dibortzioa eskatzea erabaki zuen. Hona bueltatzean bere etxera ezin zen joan eta nebaren etxean sartu behar izan zuen. Kalera gehiago irteten hasi zen. Juergan eta hasi zen gehiago kalera irtetzen. Psikoestimulanteak ezagutu zituen, anfetaminak eta kokaina ezagutu zituen. Bere arazoak ahazteko modua zirelakoan. Gainera animo basua igo egiten zioten. Sustantzia hauek erabiltzen eta salerosten zituzten gizonak ezagutu eta beraiekin aldi batez egon ohi zen. Bere jokabide aldaketa gehiagizkoak zirenean urgentzietara eramaten zuten. Alkohol kontsumoa ere ugaritu egin zen eta egun batzuetan bere burua zaindu ahal izateko ospitaleratzea onartzen zuen.
Bere bigarren ospitaleratzean gizon bat ezagutu zuen, ezegonkorra eta anfetamina erabiltzailea, gertaera psikotikoak zituena gehiegi kontsumitzen zuenean. Halako batean biak agertu ziren urgentzietan. Gabrielak aluzinazio bisualak zituen, bere bikotearen gorputza somorro txikiz betea ikusten zuen. Egun horretan anfetamina gehiegi hartu zituztela onartu zuten. 5 hilabeteko harremana eta gero, batek ingresatzen, beste ingresatzen, biak ingresatzen zuten oizean behin, ez? Eta gero horrelako harremana. Gabriela ingresatuta zegoela, bizitan haserrealdi bat izan zuten, eurek haserratu egin ziren. Horren ostean gizona etxera joan zen, eta bere burua leihotik bota zuen eta hil egin zen. Gabrielak ez zuen gehiago bizi nahi, horregaitik heldu zen psikiatrikora. Bertan pasatu dituen lehen 2 hilabetetan, anfetamina kontsumo ohikoa izan da. Lehen kontatu dizudan kasua bezala, neskarrena ia egunero honek berdina gertatu zitzaion. Horrek aldaketa bortitzak ekartzen dizkio. Bere amaren eta azken bikoteren galerak jorratu gabe ditu oraindik. Azken urteko kontrol falta dela eta erroldari gabe dago, diruri gabe eta nan eta pasaportea iraugita ditu. Berez buruaz beste egiteko pentsamendua gauza ohikoa da, baina alabak aurrera segitzeko indarra ematen dio. Neska honek azkenean, psikiatrikoan bere nahiaren kontra egon da gero, lortu genuen bere nahiaren bere bizitza aldatu izateko motibatzea ez, baina azkenean erabaki zuen alta voluntario hartzea eta beste paziente batekin bizitzera joan ziren batera. Pentsa zelako panorama ez. Eta bukatzeko, gaur bertan argitaratuko da liburu hau, dala adikzioi laguntza sare bidez ekitea, da Bizkaiko Osasun Mentaleko sareko psikiatra batek koordinatu du eta 40 langile desberdinek idatzitakoa da, eta interesa daukanerentzat, datorren astetik aurrera PDF-an bialdu altzaio, nahi baduzuen nire maila dago liburuan, eta interesa daukanentzat, hor dago ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri, Idoia, eta orain Santi Mintegi. Egunon, Santi Mintegi naz mesez altzatu danak. Bai, danak. Zehona sartu gara beratzietan, mesez apurat onela samea, bai, danak, zube bai, danak, samea, bida horra zara, zube bai, Josu, zube bai, ikusten zaitut hor, luzatu apurat, zube bai, oin jesarri, oin bai, nire bai. Gauza bat, ni emetik ez dute hitzik egingoz, sartu berri direnak, horregon daitezke, ezke gero andamio bat jarriko dabe kanpoan, Zemen iaz dago tokirik, ordan hor andamio bat jarriko dabe nahi bagozu, bestela etorri hona, zuen meze esan ditzen zarie, zue biak. Biki, esan dut naia eta Bikita nahiara, kriston heroinak, ze badira hemen jesar diren bakarrak, eta ez ait, edo teleskopioa jarri horrez, josago tristura. Bueno, ni larrialdi zerbitzu batean ite holan, umeak hartatzen, 14 urterate, eta nik nik ikusten dodanari buruz. Eta nik ikusten dodana da, iceberg erraldoi baten ez punta, baizik eta puntaren punta. Puntaren punta, beste moduan puntaren punta. Eta hau da, gero eta gehiagotan ikusten duguna, larun bat arratzeldo batean, ospitale aurreko larrealdi zerbitzu batek, edo poliziak, edo batek dakinok, ekarten dauan gure zerbitzura 12-13 urteko ume barra nerabe bat, kalean topatu dabela, konorte barik, bakarrik, hotz, eta gure zerbitzuak hartzen dabe. Ona, hau da, ez da azken hartatu duguna. Kostaten zaio behia zabaltza, familia bidean dau, esploratzen azten gara, ABC egiten, berotzen, oksigenoa, aztertu, probak, arropak endu, eta arropak entzen dautzagunean,
hau paketea jausten dakoz, 12 urte ditudan pertsona bati. Ez? Lotin behar da batzutan, bina bajarri agitatuta dagolako, eta nire galdera da, ia benetan gu prest gauzan hau tratatzeko. Eta ez bakarrik gu, jakin behar dugu, azken batean tratamiento teknikoa edo momentuan inbar diran gauzeak, nahiko argi dauz eta ez dira gatzak egiteko, baina jakin behar dugu, ia familiak prest aldauzan honetarako eta bai gure gizartea prest aldagoan, ez? Diapositiba antzerakoa jarri dugu, Kaiado jauna, bai antzerako jakin baneu kanduko nuke, baina honetarako prest egon behar dugu. Eta nik ez dakit gu prest gauzan, ez dakit, ez? Eta hau da prest egotea. Azken batean, gu burutu izan dugu olako ikerkuntza bat, mundu mailan, osasun erakundeko 4 erregioetako larrialdi zerbitzuak hartuta, 105 larrialdi zerbitzu, publikazio ikaragarria izango da, baina nik estimatzen dut asko grafiko hau, eta grafiko honetan ikusten da kolore gorria hau ze polita da, ez? Eta zean agertzen diran, 10 urtekin. Bai, batekin dau hor, ostia, bai, batek, Espainiak irakurri dut ez da, ostia esan da, bai, baina ez da sorpresa zuentzako, batez egaztentzako, jun kalera ikustera, ez? Bale, 10 urtekin ikusten dira, hemen Euskal Herrian 11 urtekin, hau da, mundu mailan, atsegina hartzeko intoxikazioak. Puntaren punta, ospitalera datosanak, ondo dausanak kaldean zetako etorriko dira ospitalera, ez? Bale, eta orduan, klaro, zuek ez dozu, baina horiek Amerikarra dira, ez? Donald Trump, ez? George Bush, Ronald Reagan, ez? Andas, ez, bitu ez. Beste gauza batzutan igual txartoago ibiliko dira, baina honetan geu gara eredu, Europarrak gara eredu. Eta orduan, klaro, zuek izango zu, Europan hainbeste jende dao, bazkaragu izango euskaldunok, ez? Claro. Eta orduan guk zein gendun hori hartatu, ez? Eta estatu mailan hartatu genduzan, hamarkada baten hartzen genduzan intoxikazioak. Pediatrian harinaz berbetan, pediatrian, 14 toki batzutan 18 urtera arte, ez? Eta aldaketa batzuk ikusi genduzan, eta nabarmenena hau, etanola, gora etanola, gora jaia eta gora etanola, ez? Bikostu baino gehiago egin zan. Claro, baina estatuan izan da, ze pentsagen duen guk, hori Madrilen izango da. Claro, edo Valentzian, ze hainbeste inmigrante bituzako gauzak ekarten dauzku ezan, ez? Ez gara gu izango, ez euskaldun petoak, ez? Claro, horren zingen duen, gu gauza asko ikartzen dugu, emoten dago lanik ez dugu behiten. Umeak ikusten dugu, baina noizbenka bai pentsatu iten dugu, zelan hobetu daitekezan gauzeak, ez? Eta horren, estatu mailan, hartatu gendun hau, ez? Eta diferentzia nabariak topatu gendu zan, ze desberdina gara, hori jende guztia daki, ez? Diferentzia egin artean, bat. Aurkitu endun, eta ez dakit nik zuen guztoko izango da, ez? Ze, 14 urte baino gazteagoen artean, atsegin hartzeko intoxikazioak 6.6 izan zian, ez? Bueno, non gehien hemen, gure aberrian, ez? Ostras, liderrak, ederto, haupa, gora Euskal Herria, aurrera, ez? Zazken batean, ezki gure kulturan dago, hori batek ezaustan, tanio, gure kulturan dago, zoragarri, 12 urtekin. Bueno, baina hori esan gauza berria, ez? Azken batean hainbeste paper, hainbeste publikazio da honetaz, esan ez zelako arriskua dan alkola Europan gazteak, hemen 15-16, hemen ez, hemen 12-13, zederto. Naka guazatozu, hoik interesa izango da honetan, ez? Horban, guazen, abertz esaten dauan munduko osasun erakundeak, eta esaten dauan Europa, alkola, Europa. Claro,
Europan hainbeste arazo dekogu, ez? Hain txarto gauz, ez? Ze, paroa, ez? Korrupzioa. Bitu, naiz eta arazoiek egon munduko, osasun erakundeak esaten, behitu. Larriagoa da Europa eta ganera oso larria da zuek, sanitarioak egiten dozuena. Ze, konton hartun da zelako indarra izan aldo zuen, zuek Europa mailan emoten dozuen erantzuna erabat kaskarra da. Bai, eta ni sanitarioa naz, zuek eta ni, nien arlioratzen, ez dut esango, zuek egiten dozu etxartu nik ondo, ez. Sensazional, zagarri. Kongreso batean Gijonen izan zen, eta urten, eta botellon bat egon zen, eta nik hori neban ezagutzen, ni Bilboko jaietan egon naz gaztetan, baina, nik zezango diferentea zan, ez diferentea. Ez da diferentea zan, baina, itzela izan zan. Eta suerte txarrokin eban, ze urten eban kongresotik tipo negaz. Amerikarra, Dominikar jatorria, eta tipoa gelditu zan, honela, ezki gelditu zan, holan. Eta zoztan, zer da teni botelloia? Jode, botelloia, guazen gero interneten lakotziko hau zer dan. Hora gertzen da interneten nora jun behar diran 14 urte daukezanak, eta ez da zebe pasatzen, ez? Eta berak zauztan, zelan konsentitzen dozue, zuek hau, eta gu hori politikoa dira, ez? Eta berak zauztan, baina zuk uste oso benetan politikoak aldatuko da bela hau? Hori izarteak aldatu behar dau. Eta hor kongresoan egon zarie pediatrak, erizainak, zerbitzuburuak, unibertsitateko irakasleak, eta zerbaitin behar dozue. Eta tipuak arrazoia zeukan. Azken batean gero pentsatu eman, guk zer egiten dugu. Beitu hau da gure zerbitzua, danak dira neskak, edo 89. Hau bada rara abiz gure zerbitzua. Baina, bueno, zer egiten dugu? Gu umeak hartuz. Orduan, nik erakutzen edatzuet zer hartzen dugun. Hau da, mundu mailan, adina, 10 urtekin. Hemen Euskal Herrian ja batzuk hartu duguz 11 urtekin. Lehen izaten ziren gizonezkoak, orain gehiago emakumezkoak. Ze hori bardintasuna bebai, horretan bebai ondo da hau, ez? Zelan lortzen dugun, ez? Ez dira hauek, datosanak, ez, badira hauek. Ze, klaro, zuk ikusten dozuzanean hor, larun batean, kriston lan agonda, esatuzu, jode, ganera hau. Eta hori normala da pentsatzea, ez? Eta pentsatu, jodonek zerbait izango da ona etorteko. Ez. Badira familia normalak, kokatxoen artean, ez? Ez dira familia ez estrukturatuak, eta edo zeinik gertatu aliako. Eta hau bada, honela ikustea zeguk lagundu aldautzegu, asko lagundu daikegu benetan, Noiz etorten dira arratzaldez, klaro, 10 urtekin, zarragoa direnak gabaz, baina 12 urtez, kurda hon bat hartzeko, 6etan, gero bueltatzeko 9etan etxera, pastan dana da, batzutan pasatu iten zara eta maitzen duzu ospitalean, ez? Bale? Hemen batez ere asteburuetan, baina beste toki batzutan, egun guztietan, behitu zelako impactoa dekon, honek, eziketan, familiaren estrukturan, hainbeste gauzetan, ez? Zer hartzen dabe, hau osona da, alkola, klaro, alkola, ez? Eta hemen, droga inhalatuak gutxiago antzematen ditugunak, ze, klaro, dana ez da antzematen. 110, kanabisa, 13 urte, barriro, kanabis plus alkola. Eta ze alkola hartzen dabe, pues el top, vodka. Hori, behitu, mundu mailan toki guztitan. Vodka gero whiskia, ez da garagardoa, ez da ardau ez vodka, harin, bale? Ondo. Eta zelan datoz, txarto, batzuk etorten dira igual gurasoekaz, kabreatuta ezakit hartu dauan, ez, gehienak koman, kalean, hotz, bakarrik. 160 behintzat ordu batzuk emoten doz ospitaletan, eta 104 intensibotan. Bale?
ez dautzo kalterik egin. Ezkain gaztea da, justo probatu da, eta minin dautzo, ez. Berak dakon etanol maila bada intoxikazio larri baten nivela. Eta kriston arriskoa da momentu horretan pertsona horrentzat. Zenik ez natzen direnean beti ezatea dutze, joda, 13 urtekin, honela, zurekin nahi dabena egingo dabe, nahi dabena. 18 urtekin igual bai, baina 13 urtekin, 13 urtekin laguna juten dira, 18 urtekin ez, 13 urtekin zututen dira eta badu hasta bakarrik gelditzen dira. Bale, beste gauza bada, toma foto, eta ez dezeo pasatzen interneten topatu, hainbeste da oso poita dira. Kriston arrisku egoera, abuso sexuala, traumatismoak, hainbeste gauza. Justo probatu dau eta txarto etorriako ez. 125 esaten dau ez dala lehenengo intoxikazioa horrela. Eta hori da esaten da, bena, eta zu pentsa, ni ez natzen banaz, kriston kurda eukinda lagunekaz, eta ez natzen naz, ospitalean, oksigenoagaz, suero, medikoak erizainak eta nire ama hor. Normalean esango, joia, hau da lehenengo aldia, ez? Baitu, uniko eta bostak esaten dago ez. Santi, parkatu nire birra hau 5 minutu. 5 minutu, bai, lasa, honaitzen doa. Bai, orduan pentsatu behar dugu, zer egin dugun, beste gauza bat eta zitzein, edo, pentsatu igual aukera gehiago dekogu, baina, noiz izango da azkenengo aukera. Nahikoa da, egiten gabizana, hala bada esan zeraitik, gizar zerbitzuetatik esaten dabe, ume gehienak etortenak ez, justizia departamentutik eta ez pediatren gandik. Arrisku pilua dago eta gur gauz lanean, eta zerbait egin alda. Azken batean, zenbat eta harinago egin, eragoinkorragoa izango delako. Bale? Baina jainkoak ez dago egingo, jainkoak ez. Eta badauz eskua sartzeko arrazoia. Zenbat eta harinago, hobe. Bi, hainari nazten badira, eragin izango dau orain eta geroago. 3, alkolaz azten badira, igual erantzuningo da behobeto. Droga bategaz ja txartoago, bi drogekaz zenbat eta gehiago txartoago. Baina, bebai badaoz arrazoiak eskua sartzeko nik egiten duten, lan egiten duten tokian. Bat, aukera kritiko, ze nerabeak ez doaz medikoetara. Eta are gutxiago ospitaletara, orduan hori aukera kritikoa da, eta bigarrena, eta nagusina hemen bizi garelako. Zerbaiten alda, gehiago, bai, zalantzari gabe. Oindala urte batzuk bitu medikoak tabakoaren propaganda egiten. Bai? Eta hori desagertu da, ez? Galdera da noiz ingo dugun. Noiz. Hau orain erabiltzen dut, oindala urte batzuk hau erabiltzen deban. Urte batzu barruz egiten badugu, hau erabideatuko dugu. Bai, eta holanda, holanda. Debekatuta dago, mesedez, debekatuta dago. Dana debekua, ez? Kultura. Gogoratu frontoiak eta tabakoa. Gogoratu txokoak, ez? Andrak at. Gogoratu antzarrak, lekitxon, gauzak aldatu indira. Zeraitik ezin dugu aldatu hau. Bale. Kultura. Nik hau ikusen eban, eta zaman, hause da. Sartu nintzen gobean, eta desilusion, no pases por caja. Ez, aldaketa kulturala behar da, kulturala. Hau da aldatu behar duguna. Sartu interneten, edo zuek atatzen dozu esan argazkiak. Zeu da gure egunerokotasuna, eta hau da normala ez dana. Eziketa. Lasai azken slide, azkena. Irudimena erabiliz, danok bateginik, ez bakarri beste gauza batzuetan baizik eta honetan bebai.
osasun eragileak, sozialak, politikoak, heziketaria, baina batez familiak eta nerabeak kontuan hartun da. Eta horregaitik, ni behintzat txalotu barot, eta lehen gaineti pasada, hau. Ze bada, nik ezautzen dutena behintzat, ingurunean, lehenengo aldiz, eragile sozialak batzen direla gobernu baten azpian, eta gobernu batek bultzatuak zerbait egiteko. Eta ez geniada bat egiteko, eta gogoratu mesedez, ministro batek ezaganean behin multatu edo izuna jarriko bautzegu, ume bat behin baino gehiagotan juten bada moskortuta larrialdi zerbitzu batera, eta bere gurasoak jasoko da behizuna. Horre dira geniadak, hau da lana. Ordan, besterik gabe, galderari badekozu, ez niri bakarri, bezik eta beste guztientzat, eskerrik asko gotearren hemen, Bueno, eskerrak barriro be iruroi, eta, bueno, orain zuen galderen zain geldiko gara, badezu eso zer galdetzeko, bateren bati, konkretuan, galdera zabalen bat, edo zeinek erantzutekoa. Bueno, ez badago galderarik, galdera bat egin nahi diot Santirinik. Olako, hasieran jarri duzun kasua, hori neskatila horrena, esnatzen direnean eta pasatzen zaienean intoxikazioa eta jaitxe egiteko bedaudenean, psikiatra ere ditzen diozue? Betidanik ez jakin dut eskerra galdetza etik, eskerrak. Beitu, badago desoreka hain importante bat, eta horretaz diskutidu dugu askotan. Ze, nik ez dakit psikiatra batek ikusi behar daban. Ez dakit. Ni badakit hor laguntza behar dela. Eta laguntza ez da bakarrik jun etxera eta oro urrengo egunetan jun pediatra gana, ez dira jungo. Ez dira jungo lotzagaiti bakarrik. Horan, munduko toki batzutan, psikiatran gana, oza, psikiatrak ikusten dauz eta gero zehidu egiten dauz. Horan, gu orain egiten gabizana da, plan horren barruan, behintzat, ez bakarrik tratatu eta aholku batzuk emon hor, baizik eta saiatu intervenzio laburrak egiten hor, eta hori eta gero jakin zelako segimendu egin behar dan, eta zelan ez bilatu daikegun erruduna, ez zelan lagundu daikegun familia hori da egiten gabizana, baina gaur arte hori ez da goratuta hemen Euskal Herrian, ez? Gehien bat esaten dut, jarri dozu portzentai bat zan idei autolitikoak edo... Bueno, ezkeri bada, hori beste hau zara, hori bada hori txarto igual azaldunaz, horrek ziren intoxikazio guztiak mundu mailan, gehienak umeak ikusten duzan ezaten dira, zoze hartzen dabe eta irintziten dabe, baina 110 gitxe gora bera badira rekreazionalak, atzein hartzeko, eta beste 110 suizidioa lehinak, eta horre guztiak psikiatraren parte, psikiatra hartatuz juten dira etxera. Bai, diferentea da. Bakarrik, komentario bat egiteko, nik gutzetan guardiak egiten duan psikiatra naiz, eta egia da, Roberak ere komentatu berdina, eta adibidez, helbuen zerbitzuetan olako kasuak agertzen direna normalan ditzen digute, eta egia da pediatriako zerbitzutik gutxiago, Osa, zindala, bueltak ematen zidan sozieri. Egia da, gero, psikiatrak interbentzio hor akutuki ezin duela gauza handirik egin, Azkenean orientazioa norbaitek ematen badio, berdin du pediatrak egin edo psikiatra batek egin, baina bai zimaz komentatzeko, adibidez, egia da pediatria zerbitzutik igual gutxiago ditu digutela, kasu horien aurrean, eta duetan gehiago. Nik erantzun hor badautzut, nik esango dutzun, zerbaitin berdala argi dau. Argi, oso argi, Eta ez bakarri guk, gu bagara puntaren punta. Zendik atatzen badaz hemen, emergentziazko datuak, horre beldurra emotekoa dira. Azken baten gero jendeak esaten dau, zehaitik eraten dabez ospitalera, ez da behar. Eroan da iezala etxera, kurda pasatzera. Uneko 30 eskanera jasotzen dau. Eta uneko 4 intensibotara juten da. Eraten dabe,
Eta ondo eginda ganera oso txarto dausalako umeak, oso txarto. Eta eragina, zerbaitin beharra ez bakarrik heltzen direnak, baizik eta bebai, jendeak esaten dugu nerabe guztietan beharra, baina behintzat, deitzen badabe larrialdi zerbitzu batera eta juten bazara, urteten badozu zure asistenzia puntotik ambulantziaz eta heltzen bazara ume badagolako hor, edo nerabe badagolako hor, nerabe hori apura diferentea da, eta laguntza behar da, berak eta be familia. Ze familiak askotan, ni galdetzen duzte, eta hori zer? Zerik beti zaten gauza bat izango da, emetik ataratzea, eta normalean ez dago arazorik. Eta bigarrena da, gero etxea zazanean, ez? Konfidantza guztia utzi, eta harremanak barriro berse strukturatu, eta ganera gero lotza, ez? Zeran jungo naz ni honegaitik, ez? Eta gero, azkenean etorten da minimizazioa, ez? Hau, exagerazio bat izan da, lehenengo alde izan da, txarto etorriako, ez da ditez. Arazo bada Euskal Herrian, arazo larria. Gero, arroz nago dela, arazo sozial bat dela, arazo psikiatriko bat, baina gehiago, ez? Azkenan oso zabalduta dagoen ohitura edo ez dakizelan ditu, ez? Baina nerabeen artean gehienek edaten ditu, ez? Egia da igual arazoa hartatzeko garrantzitsuagoa dela gizarte mailan aldaketak egitea edo familiak lantzea beste moduren batean informazio gehiago emanda edo lan eskoletan igual, da? Atzien bateren batek eskatu da hitza, bai. Asunto da, ez dago izatea, aldaketa kulturala egiteko alkohola inguru. Txikitatik duten basoak alkohola date, azten urtan, festa bat dagoenean, eskontza bat dagoenean, gero jaietan jente guztu dute alkohola date ondo pasatzeko, ez? Garraskoa da alkohola posi ditzeko, ez? Beitu, guri gobernuak deituzkunean nik esan neutzen. Beitu, nena etorriko naz nik esateko zer ikusten duten. Nik ez dut esango zerin behar dan. Ze probablemente gehiago, eta honela esan neutzen, gehiago jakingo dau muniainek, edo eragin gehiago izango dau muniainek, nik baino, hori ez dago zalantzarik. Ze bada aldaketa soziala behar dana. Baina beste gauza batzuk aldatu dira. Zu kruzezen sartu zinanean, eta ni kruzezen sartu nintzanean, horrek fumaderoak izaten zira mediko biltzarrak, eta gaur egun imposibla da mediko batengan ajun eta zigarroa erretzen ikuste, hori imposibla da. Eta izan da aldaketa kulturala. Zuta biok menditik ibiltzen ginean gaztetan, gero txoko batera juten bagina oso tipikoa zan gizonezkoentzat izatea. Eta gizona bakarrik sartzea, eta egun bat bakarrik sartzen ziren Andreak, ez? Eta Legitioko jaietara juten ziren, eta inbeste eredu da, edo oso tipikoa zen, antzarra, bizirik, eta gero entzuten zen, eske samea diferentea da, eske hau goma edo ez dakizer, baina lehen bazan, eta hori ja desartu da. Claro, olako, tabakoaren aldaketa kriston borroka izan zen, oso gorra, gaur egun jendeak normaltzat ikusten dau. Honetan, nire uste zin berdana da, batu eta saiakera batekin. Hau ez da normala. Ez da normala, eta dira buruan zatu baiakuna, 13 urteko taldeak horregotea jaietan kriston litoriekiz. Eta hori ez da normala, eta gaur egun hemen bada, eta zuk ikusten zuta, ezka horra doaz, bakizu jaia dira. Baina gero kanpotik etorten jatzuz batzuk, nik hau komentatu beste herrialdetako jendearekin, ez? Eta jendea zan, hori ezin da. Eta nik ez dut esaten gure gizartea beste baino txarragoa denik, baina guk hemen arazo bat daukagu. Beste toki batzutan igual eukiko dabe, hemen badago, eta jende guztiak ezautzen dau. Zenik kazetariek elkarrizketak egiten dauztenea ez da dauzte, hori, basako sorpresa nik ez da dautze gazte baira, zean sorpresa. Bazezat dauztazu. Zu ezabilten kaletik ala. Nire erditik ikusten dut. Eta hor kriston batago, kriston eziketa lana. Eta ez izunak, ez bildurtu, ez debekatu, ez ezer. Debekatu eta dau, bildurra badau. Baina bada aldaketa kulturala eta soziala. Nire ustez, igual, beste gauza zaten dago, eta beste batek konpontzen dago bestera batera dirua jartzen, erreza hau.
Besterik, alderarik? Bueno, orduen, nik neuk egin dutzet bat Koldori. Berak asaldu da benetik, badirudi ez, Holanda, droga barriak edo sustantzia barriak, sintetikoak dira batetik, gero eta tosikoagoak, gero eta aurrunago euren jatorrizko sustantziatik, ez? Orduen, hori izan ditik alkoholaren inguren gertatzen denez, gizarte aldatu egin dela, testu inguru aldatu dela, zer bultzatu dau droga horrek hain eraginkorrak, hain kaltegarriak izatea, eta noraino heldu gaitezke holan jarraitu eskero? Galdera komplikatua benetan. Drogak ere aldatzen dira, gizarte aldatzen den neurrian. Gaur egun, baliabide tekniko askoz hobeagoak eta errezagoa ditugu droga sintetikoak egiteko. Lehen kostatzen zena izugarrizko esfortzu, bai ekonomikoa, bai denboraldetik, orain oso azkar egiten da. Horrek baimentzen du, gero eta droga gehiago egitea. Gaur egun, jatorrizko egitura kimikotik aterata, momentu batean, laborategi batean, sintetizatu dezakete 500 motako sustantziak. Hoietako gehienak gaur ere oso errez da salgai jartzea interneten bidez. Edo nork eskatu dezake, lortu dezake, berriak diren ez daude debekatutako drogen zerrendan, ez dira ilegalak, berez. Horrek baimentzen du, nolabait gertutasun hori. Droga sintetiko pilo bat, oso errez lortzeko, eta oso errez gainera jartzen dira merkatuan jakiteko zein den benetako beraien eraginak. Bai gizakiengan, ez dirako inolako frogarik egin. Hortik hasten dira arazoak hartzen, benetan droga hori konsumitzen direnean. Ere joera dago ere, hori komentatzen den bezala, alkoholarekin bezala, logikoa denez ikusi dugu gazteen artean horrelako joera gauza berriak, droga berria frogatzeko, baina beti ere jakin barik zentzu diren eraginak. Gero konturatzen dira, ja nolabait berandu delako, eriotxa daudelako, pozointxe daudelako, eta orduan droga horiek nolabait kentzen dira, baina gertuko dira gero eta gehiago. Horretan, pixkat, atentzioa emoten da ustez, badago zela sustantzia batzuk ezaguna direla, askotan kontsumitu dira eta ilegala direna, eta justo merkatu guzti hau legala da. Edo, bueno, ez da ilegala, ez? Alegala. Nik idoiari, ez dugu hemen izilik gelditzuko, esan duzu, igual ez da galdera, edo ez da erantzun errazekoa be, baina zaila dela beriztea nun hasten dan patologia dualean osasun arazo bat, osasun mentala aukitea edo konsumoa. Orden, zu zeure praktikan eta holan teoria handi barik, ze jarrera dekuzu horren aurrean? Zelan baloratzen duzu gaixo bat lehen motaz datorrenean, adibide bat jartzearen? Bueno, ni saiatzen ez ikusten pertsona bere osotasunean, ez? Berdin zait gauza bat lehenengo etorri bada edo ez, farmakologikoki askotan berdina tratamentua, osea ez dauka lehenengo kontsumitzen hasi gertara psikotiko bat badauka, azkenan pertsona bat psikosierako joera badauka, antzerako tratamentu dauka drogak hartzen edo drogak hartu barik, sustantziak hartzen edo ez. Eta saiatzen gara pizka bat aztertzen zer egon zen lehengo, sustantzien kontsumoa, edo lehengo gaixotu zen gaixotasun mentala ikusi gendun, baina askotan batera ematen direnan, desberdintasun horrek praktikarako ez digu bez. Begiratzen duguna da pizka bat zer predominatzen duen, ez? Ze sintoma, adikzioaren aldetik edo sintoma psikiatrikoak. Eta horren arabera, horrek batzutan egiten du azpizare bi horietan alde baten edo bestean egotea. Badaude pertsona eskizofrenia batekin urte askotakoak eta bizitzaren momentu baten alkoholaren kontsumoa igo egiten da, da badaude medikoaren arabera bialduko du beste profesional baten gana edo berak hartatuko du dena.
Ni saiatzen ez, dagoen dana hartatzen, ez? Baina egia da ere bai, sistema montatuta zelan dagoen, adibidez psikiatria orokorreko osasun mental zentro askotan ez dira txiz kontrolek egiten. Ez, adikzioetakoetan denetan, gero psikiatria orokorrekoetan batzutan bai, beste batzutan ez. Eta hori baten interesa da, eta horren burrokatzea, eta hori lortzea izango litzateke nik uste dut, baina egia da sistema oraindik horrela montatuta dagoen, eta psikiatria orokorretik batzutan menpekotasun sarera bialtzen digute jendeak, oitzitzea kontrola egiteko. Eta igual batzutan beraiek jarraitzen dute depresioa eta beraiek esaten du ni beti menpekotasunen sarean egin du lan, ez? Baina beste psikiatria orokorrekoak igual jarraitzen diote pertsona hori ikusten, baina gero nik ere ikusten dut, eta nik uste dut azketan horrela pertsonari ez diogula atentzioa laguntzen, baizik eta banandu badaude pertsona batzuk horrela jarraitu nahi dutela eta gustora dauzela bi psikiatrekin egoten, Baina, nire ideia izango zen dana integratzea eta errespetatzea hori bai, nahi duenak birekin jarraitu, jarraitzea, ez? Baina, ni pertsona berri batekin hasten banaiz, nahiz da eskizofrenia ikusi edo psikosi bat azken eskizofrenikoa dela, ni jarraituko nuke hartatzen printzipioz. Baina, hori aldaketa egin behar da poliki-poliki, nik uste dut. Bale, hor beste galdera bat, Angel? Arazo gutxien daude eta zergaitik zaiek funtzio eta Orain bai. Mundu mailan badaoz beste batzu kondo doazanak, Gu ikerkuntza egin gendune izan zen, bada ikerkuntza epidemiologiko bat, zera intoxikazioak aztertzeko, ez? Badaoz beste batzuk bebai txarto dauzanak, esaterako Ego Amerika. Ego Amerika baiko Argentina, Uruguai, Brasilo sartuta, eta droga desberdinak izaten dira. Eta horretik zera drogen alatuak eta beste droga batzuk sarriago ikusten dira. Hemen ikusten dana da, batez ere gazteak. Eta hor bai gara txapelduna, pero, lehenak, atleti moduan, onena, mundu mailan, hor gu, euskaldunak, lehenengo lerroan. Zezatu bai ikusten mazu Irlandan eta Britania hundian, hori ikusten dana da, apura nagusiagoak eta tabernetan, naiz eta debekatuta egon. Eta hor, kriston hartzen abez. Baina gazteak, hau da, 14 urte baino gazteagoak kalean, amen. Ez da libra, ez bakarrik Euskal Herria, bebai badaoz Zaragoza, Katalunia, badao bebai, Zer egin daben? Nik ez dut uste zer egin dabenik. Baina hortik lehen Joserak esan dabe bai. Eta nik hori lehen esan dut, ezke gure kulturan dago sartuta. Eta nire bai, asko gustatzen eta, hor lagunek azkuta, eta badago lotura bat. Baina badagoz gauza batzuk normalak ez direnak. Eta gaur egun, lehen emakumea etxean egoten zen, eta arra kanpoan gozatzen. Eta haren bebai, ez da inarrabo ikustea, guraso biak tabernan eta umeak kanpoan, ume txikiak. Eta hori bada arazo kulturala, eta bada arazo soziala. Ze txikitatik ikusten da hori normaltzat. Horren, hamen reflexio sakon batin behar da, sakon bat. Eta nire uste zuri izan da, gobernuak zaiatu izan da egiten, ze azken batean denetarik egon da hor, ez bakarri medikoak, medikoak azken batean zezango dugu honetaz. Izan behar da eragile sozialak. Eta orduan, lehen ikusi dut hor metroan, botellon egiten diren tokietan, eragile sozialak eta zitzaiak egongo direla, eta zerbait egin behar da. Zerbait egin behar da bialdian, eta kilometroaken eta Nafarroa oinezen, zerbait egin behar da Euskaldun moduan, edo herri urratzen, ze lotzagarria da, eta ez naz gehiago erotu nahi, baina ezke hemen danok gara errudun, errudunik egotekotan, eta erru gitxien daukana da hor da ona, edan da, eta erruduna bai, baina hemen zerbait egin behar da, serioski, aldatu nahi badugu hau. Ez badugu ja
bi zenbaki horiek desagertzea nahi, eta ja 9 urteko, ze oindala urte batzuk esaten badutze, 12 urteko, bitu, ni parlamentuan hon nintzen, alboan PP-koa, hemen PSOE-koa, hor PNV-koa eta hor Bildukoa, egon zian. Eta nik esan dutzen, bitu, gauza baten adosan gara danak. Zuek, emeko inork ez daunai, nik berari deitzea, esanez, bere semea, komandagola, 12 urtekin, kisto moskorraldi, azken egingo dautzaguz, igual lesio cerebrala deko. Inork ez daunai, ez da? Ba, guazenia behingoz gauza bat dano bat ere egiten dugun. Zer ez dago politikarik. Edo politika, ez dago partidurik, politika bai, izki maiuskuluekaz, ez? Horban, hau bada, arazo bat, aurre egin bat dautzaguna, eta igual hau planteatu dana, igual txartu atatzen da, aldatuko da, baina zerbait egin behar da. Bezin da hau bere kabu usutzi, jun herriko jaietara. Bota bat emon, edo jun asteburuetan Bilbotik, edo Gorlizetik, ni Gorlizen bizina, por cierto, munduko herririk onena. Gero realde batzuetan esaten dabe gitxia, babitu, estatu batuetan esaterako gitxia, hain demonizatuta dituguna, baina gero sozidio alegin pillo esaten dabe. Orduan, eta Europan ikusten dana da, gutxiago esaterako gu badeko Italian gutxiago, eta Italian hospitale asko, eta Italiarran izautu doaz, eta hau presentatzen dugunean, eta bada jende normala, Osa, ez pentsa, no, eski bada tipo arraro, ez jende nona eta bezala, hori ikusten zu, bai. Europako ekialdean bebai asko ikusten da. Eta beste gauza bat. Eta beste bat egongo balitz imagina, Rumanian 8 urtekin, ez da, orduan gu ez dugu zer egingo. Ze hori da beste bat, ez? Horiek txartago dauz, ez, hemen dau, hemen arazo hemen dau. Entzuten da, anekdota moduan bezerik esan nahi nuen, nik entzun da neukela gaztei kilometroari deitzen kilolitros, ez? Eta hain dela 2 edo 3 urte ja entzun da neuken, arduratuta edo bertako antolatzaileak hasi zirela bezperako kontzertuak kentzen, gazteen guneak, familiak eta umeak ibiltzen ziren lekuetatik pizkat apartatuz oso kontziente, hau denon arteko lan badala, ez? Atzean beste bat dago, galdera eske. Reflexio txabat. Ezin garen lagun denbora, egia da gauzak asko aldatu inber direla eta oso komplexua da gauzak aldatzea, baina ezin gara egun guztia baloiak kanpora botatzen, gurea ez da errua, gugara parte handi bat, ari garela egun guztietan soziadea medikalizatzen, edo mundu guztiari drogak sartzen. Zenbat jende dago drogodependiente iatrogeniko, guk erabiltzen dugun medikazioarekin. Igual gube bai hasi bargara kontu pixka bat eukitzen. Medikazioa ematen dugunean, umei anfetaminak ematen zaie, askoi. Eta, mea kulpa bebai entonatu behar dugu. Mea kulpa gaudelako gizartaren barruan eta gizarte guzti horrela dagoelako. Benzodiazepinek bebai kristona arazoa daukagu, eta hori bebai kontutan eukitzekoa da, ados nago, bai. Beitu. Baina benzodiazepina justo ansiolitikoak adikzioa edo enbekotasuna egiteko indarra dira dakatelako, eta ez daukagu behar den kontrola. Dena den nik esango neban gauza bat, Nunean politiko bat ikusten entrevistan, eta nire ustez nahiko gauza zentzunak esaten zituan, eta esaten, hau ja gertatu da, guazen konpontzera. Eta orduan nik kontuatu naz askotan ospitalean, olako umeak hartatzen genduzanean, lehenengo gauza zan nor da erruduna. Eta askotan gurasoak etorten diran, esaten badakin nor saldu dautzon, oneri edo nok emon dautzon, eta galdera ez da hori, galdera da, eta zergaitik hartu dau. Baina egin beharreko gauzea da, hau badaukagu arazo bat, gure gizarteak erakutzi dau, hainbeste gauzetan eredua dala, eskegia da, hainbeste gauzetan eredua dala. Orduan, omsek esate bana, zuek ez padozu lortzen nor lortuko dau, ez? Orduan, gauza da, jesarri, pentsatu, aztertu eta konpondu. Azkenaten hori da, eta ez denbora galdu, zure errua izan da, ez hori, gara hori arriskutza izan ziteken nire ustez.
Bai, nik aipatuko nuke Euskaldunok garela txapeldunak atalasekin, ez da, oda umbralekin. Ordan batxotan pentsatzen dugu, venga, edango dugu gehiago edo zelan aguantatzen dugun. Ordan igual gure txiki behar dutela informazio gehiago, ez da, drogei buruz. Eta ez dakit inokulazio eredu hori, ez da informazio emate alde eta kontran, zelan dijoan, baina igual bai esartuko nukela, igual idoia joplin bat eta koldo eskotado bat, umen artean asaltzen drogei buruzko gauzak, ez da? Adibidez, gure Bob Marleyk, geldialdiak egiten zuen erretxari, ez da? Atalasea jaisteko, edo antzeko zehozer, igual horti, baina ez dakit. Eta gure ikasleok oso gutxi dakite drogei buruz, tamalez osasun gile, ikasle honak esan badira, oso gutxi dakite drogei buruz, ordan informazio asko behar da. Igual, zuhurtziaz, ez dakigu norainoko arriskoa dagoen, baina zuhurtziaz jartzen hor kontsumitzaile oiak edo hori da proposamena. Ide hona, irutiako gure. Ni eskoletan ez dakit zelan aldein sistematizatu hori, ez dakit nondik etorri garren gobernutik, osasunean lan egiten dugun jendeetik ni egon hau eskoletan drogei buruz hitz egiten, baina egin dut ez diet ordaindu, nire lan denbora utzi behar esan dut horra joateko, pizka bat beste lankide batek esan da, joango zara eskola honetan, ez da gizar, venga, joango naiz, nik hitz dut alkoholari buruz, tabakoari buruz, hori da, eta holan dira gauza puntualtsuak eta arazo ez da, horrait izatu zelan alden sistematizatu hori, ez izatea gauza individual bat, hori egia da, eta egiten duenak ere bere lan hori ez, ordaintza ekonomikoki edo, benefizio batzuk ukitza, ez hori, ez dakit zelan alkohol, ez dakit, niretu pentsatu, baina... Beste eredu bat, zu ikusten dozu Eskandinavian zelan egiten daben RCPA, bizkortzea, ez? Eta zan, esako bizkorra diran Eskandinaviarrak ez, hori badago eskoletan sartuta. Eta horrela lortzen dira gauzak. Ni klauk eskoletan egon naz, esate hau zu, eta klauk ejuten zara itzalea eta ondera, ez da bezetako balio. Ez da bezetako balio. Balio dagoena da, hori, gobernuak agintzen duna, esatea, babeitu, hau sartuko dugu. Eta orduan, zerbait ingo dugu, eragile sozialak, ezitzaiak, sanitariak, familiak, kastilibrea, jaietakoak egoten ziren hor. Horrela izaten da. Eta gero neurtu, brainstorming egiten, analizatzen, eta gero neurtuz. Horrela izan behar da, bestela... Eta familian egin behar den lan, familian egin behar den lan ere, nik uste da, etxean, etxetik hasi behar da, eskoletan zati bat da, baina etxean oso garrantzitsua da gertatzen dena, Ez, adibide gisa nola dagoen historia, guztiok hitz egiten dugu asko, behar askoa dela, informazioa, gaztei, urte askotan UEUk antolatzen du Eusko Jaurlaritzako hezkuntza jentzat programa edo kurtso batzuk ertainetako irakasleak formazio moduan, garatu uste du dela programan. Hor dago Moodle, ez daki zer, gu birritan proposatu genuen kurtsoien artean bat emotea drogen inguruan. Eusko Jaurlaritzak erabaki zuen hori ezela lehentasuna eta ezela beharrezkoa ertaineko irakaslentzat drogei buruzko formakuntza kurtso bat emotea. Baino gehiago, ez da drogei buruz. Badakite, ikasleok badakite drogei buruz. Beitu ni galdera tingo tamen. Zenbat sari SR mailako ikasleak, medikuntzakoak, ez da binor. Hainbe, beitu, esan gauza bat, askoz gehiago hitzeiten dugu, eta ni sukarra maite dut, tesia indot horretaz, eta nire gehien gustateatana, sukarra, pneumonia, biomarkadoreak ez dakiz zer, galdetu, honetaz, serioz, zenbat gauza egiten diran. Eta nire zerbitzu bat osanean, hainbeste gauza ingo dugu, baina gauza oinarrizkoak hau edo komunikazio hori beste gauza badabe bai, gurasoekikoa, eta zenbat denbora. Eta ez dan Maria edo badan Maria asignatura hori asuntoa. Beste mundu batean sartza gara bai.
Bueno, azkenengo aukerie, bateren batek, galderak egiteko. Bueno, beste barik, eskerrak barriro emon Koldori, Idoiari eta Sandiri. Eta txalo bat.